Mil esker gonbidapena onartzeagatikan. Alduntze linguistikoa sariko gara urtengo udaltop jardunaldian, eta Euskaltzaindiak gidatzen duen Euskararen gogoetaguneko koordinatzaile lanetan aritu zeanez, egok ikusi du sola salditxo hau antolatzea. Galdetuko dizut, gogoetagunea zer den azaltzea? Bai, orain dela urte batzu nolabait ikusten ari ginean, batetik 21. mendeak galdera berriak ekarri ditula, Euskararen prozesura. Eta, galdegai lodi xamar batzuk eta kezkagarri batzuk genituela Euskararen norabidean. Eta pixka bat ikusita, Euskararen bizi berritze prozesu garaikidea, 60 urteko ibilbide hau, nondik zetorren, nola zetorren, zer gertatzen ari zen, eta bazeudela ariketa batzuk egin beharrak lehenbailen. Eta batez ere, nolabait, asko laburtuta izango litzatekeela bizio ariketa bat. Nolabait, etorkizun ikuspegiak geneukala ekoizteko, eta etorkizun ikuspegi horretan, nora goaz eta nora goazke galdetzen duen ariketa horretan, nolabait estrategia hildo nagusi batzuk kokatzeko beharra genuela, eta galdera zen, eta hori nork eta nola egiten da, ez da? Eta, hori askoren artean egin beharreko gauza bat dela, eta zentzurtan behar bada Euskaltzaindia altzo egokia izan zitekela, edo arrago egokia izan zitekela, lurralde desberdinetako, sektore, sensibilitate desberdinetako, nolabait jatorri politiko, ideologiko eta desberdinetako eragileen ahotsak bildu eta ariketa hau egiteko, ez da? Iruditzen zitzaigulako baita ere, ariketa horrek aldi berean egon bertzuela alderdi gogo eta jakinetatik kanpo, edo sektore gogo eta inkluso Euskal gintzaren barruko sektore gogo eta jakinetatik harago. Horixe da, martxan jarri genuela, ondela 3-4 urte, metodo jakin batekin, ponentziak eskatu, gero ponentzia horiek jende askotarikoa biltzen zuen kontraste taldeetan kontrastatu, ondoren kontraste zabalagoak egin, eta poliki-poliki kontraste hori bildu zutenean eragilei eskaini. Eta zertan datza pixkat Euskararen etorkizun ikuspegia? Bai, etorkizun ikuspegia nolabait ponentzia multzo bat izango litzateke, ez? Orain arte, erdiguneko ponentzia batzuk egin ditugu, eta poliki bagoaz adar guztietarako ponentziak ere edo idazten edo eskatzen. Eta ondoren etorreko lirateke, hemendik urte gutxi batzutala, beste ponentzia batzuk izteko. Ez da pixkat honek behar duen kontakizuna, edo Euskarak etorkizunean beharko lukeen kontakizuneari buruzko ponentzia, edo kontakizun multzoi buruzko ponentzia, eragileen mapari buruzko ponentzia, eta gero lurralde aplikazioei buruzko ponentziak da, barraz. Eta orduan, izango da ponentzia multzo bat, azkenean eragile politiko, erakunde eragile eta euskalgintzako eragileen esku jarriko dena. Tone honetan, gogoetagunaren lanak ponentzia horiek biltzeko lan horretan? Hori da, biltzeko lanean ari gara, eta, nolabait denen artean osatu nahiko lukete Euskararen, hemendik 25-30 urterako bizioa etorkizun ikuspegia. Bizioa ez da bakarrik zer nahi duzun etorkizun ikuspegi etorkizunerako, ez da etorkizuneko prospektio bat egitea ere, ez da etorkizuna irudikatzea edo marraztea, hori dena bada, baina hori baino gehiago da, bizio bat izango litzateke, giza multzo bat kohesionatzen, ilusionatzen eta norabide zen duen etorkizun ikuspegi bat. Eta Jon, zein dira, aipatu dituzun ardatz sistema horiek? Nolabait, urte hauetan formulatzen eta gero kontrastatzen eta neurri baten balidatzen jongean bidea honetan, hizkuntza politikarako ardatz sistema ez berri, baina berritu bat planteatzen da, ezta? Pauso batzuk planteatzen dituna, pauso handi batzuk, eta gero area handiagoak diren jauzi kategoria eman diegun beste arlo batzuk, ezta? Eta gero, pixkat komunitate estrategiei buruz ere, beste hildo batzuk lantzen dira, ez? Ardatz sistema honetan jauzi arloak, baino lehenago pauso arloak ikusten ditugu korpusean, badola zeregina
zer esanik ez, administrazioan, ez da? Administrazioa behar bada arnazgune funtzional bihurtzea proposatzen du, nolabait, prozesu honen barruan landu den ponentziak, Euskalduntza alfabetatzean nolabait berrikuntza eta pauso batzuk ematea, migrazioaren harrera sistematiko batean ere pausoak ematea, eta badaude hainbat pauso arlo. Eta gero, nolabait, lau jauzi arlo handi, bai, planteatzen ditugu baita ere beren tamainagatik, eta behar bada kasu batzutan, beren orain arteko matrize aldaketa bat eskatzen dutelako. Ez da, bata lan eremua, bai, lan eremuan eman beharreko uinaldi, edo, beste aro bat iriki beharra nabarmen, ez? Beste bat, aisialdi antolatuaren arloan, hau ere udaltepen eta gauza hauek landu izan dira, ez da, urtez urte, aisialdi antolatuan ere nolabait plan nazional edo nolabait esparru handiko plan bati heltzeko beharra. Hirugarrenik, edabide sisteman, euskararen edabide sisteman aldaketa batzuk egin beharra eta apustu berri, nolabait matrize berri bat pentsatu beharra. Eta laugarrenik, hezkuntzan, ez? Hezkuntzaren ereduen reingenieritza bat egin beharra, emaitza euskaldun osoa emaitzara gehiago hurbiltzeko, ez? Hor, ardatz sistema berritu bat planteatzen dugu, aurretik ekarritako guztia aintzat hartuz eta horretan oinarrituz. Eta gero bestetik, komunitate estrategietan besteak beste planteatzen dena da euskararen mugimendu zibil ahots propio duen eta doinu berri eta propio duen euskararen mugimendu zibil bat berrantolatzea edo berreratzea. Beste hainbat gauzaren artean. Orduan, badaude hor, gero eta gehiago balidatzen ari gen ardatz batzuk, baina aipatu ditudan horietako askoren ponentziak oraindik martxan daude, oraindik kontrastatuak izan behar dute hobeto, eta denbora emango digu horrek, ez. Baina importantea da baita ere esatea, eta hauek zein dira hau egiteko, ez. Orduan, garbi esatea, euskaltzaindiak hau egiten duela jakinik zein den bere lekua eta bere mugak, iruditzen zaio euskaltzaindiari hau egiteko altzo egokia izan ditekela. Interes politiko, eta interes politiko baino begiratu politiko, eta interes sektorial eta guzti horiek bildu ditzakena, hortik pixkat harago egon daitekena, eta aldi berean lurralde, sektore eta sensibilitate desberdinak bildu ditzakena, baina edozein kasutan ere hau zerbitzua besterik ez dela, ez da. Euskaltzaindia ez delako inor ezer implementatzeko, baizik eta, validazio maila bat duten dokumentu batzuk, alderdi politikoen, eragile politikoen eta gizarte eragileen esku jartzeko, horraino iritsi gaitezkegu, ez? Nahi izatetik, aldun izatera, izenburua jarri diogu aurtengo udaltopi, etorkizun ikuspegi horrek herritarren alduntzea eskatzen du? Bai, etorkizun ikuspegi honetan, esan dezagun, gauza asko daude, ez da, dago iragan egitura bat, ibilbide egitura bat, dago eragiletzaren egitura ulertzeko modu bat, dago egoeraren egitura ulertzeko modu bat, eta etorkizun ikuspegiaren egitura, ez, eta hor planteatzen dira, nolabait, hizkuntza politika baten ardatz sistema berri bat, planteatuko genuke, eta aldi berean komunitate estrategia batzuk ere bai, ez? Beraz, nolabait bi dimentsio txirik ordatu behar ditugula iruditzen zaigu, ez? Batetik gizarte dimentsioa, eta hor gizarte politikak, neurri batean ez erabat, baina bai, neurri handi batean gobernuek martxan jarri, mota guztietako gobernuek martxan jarri beharrekoak, gizarte politikak, euskalgintza antolatuarekin batera noski, eta bestetik komunitate estrategiak. Hau da, eta komunitate estrategiak gehiago lirateke nolabait beste erabatekoak eta mugimendu dimentsioa berreratzea eta beste hainbat gauza, ez. Orduan, horrek bai gizarte politikai begira eta bai komunitate estrategiak berrindartzeari begira eskatzen du jakina, ahalduntze bat hiztun komunitate, hizkuntza komunitate garen aldetik ahalduntze bat eskatzen duela iruditzen zaigu sektore desberdinetan. Sektore ezberdinak aipatu dituzu, gero politikariak izango ditugu. Politikarien alduntzea ere marko hortan kokatzen dezute? Bai, iruditzegu, eta hau ez da ezer berezian, iruditzegu badala baita ere, beste arlo batzutan ere ikusten dena, ez da.
ez dakit, hartu ekonomia edo ingurugiroa edo osasuna edo barrez. Politika hauek eskatzen dute batetik, norabidetze politiko bat alderdiek ematen diotena, bestetik baita ere bertako interes taldeek dituzten interes eta iritzi legitimoak hartzea, baina jakintza esparruak ere badira, ez? Osasunaz jakin egin behar da, ez da? Ekonomiaz jakin egin behar da, ez da? Ingurugiroaz jakin egin behar da, badago nolabait taupada zientifiko bat ere politikak norabidetu behar dituena, ez da? Eta hemen ere berdin, ez da, soziolinguistika edo hizkuntzen bizi berritzea jakintza esparru bat ere bada, ez da? Uste dugu nolabait hirukote hori hartu behar dela kontutan, ez da, batetik alderdiak eta erakundeak, bai, haien iritzi politiko eta helburu politiko legitimoekin, ez? Bestetik sektorea edo sektore interesak, baita ere beren interes eta beren ikuspegi legitimoekin, ez? Eta bestetik ezagutzaren hanka, ez da. Behar bada, bi hoietatik baino gorago, edo bi hoien nolabait lotura eta interesatik baino gorago edo berago, baino sakonago edo dana alakoa pentsatzen lagundu behar duena, ez da. Oda, ez da politika bat egon bakarrik, iritzi politiko ez eta interes taldeen loturaz osatua, baizik eta izan da politika bat benetan, kasu honetan, hizkuntzaren garapenari buruz, ez, datuekin eta jakintza batekin egina, ez da. Jarraian Markel Olano eta Josu Aztiria izango ditugu gure artean, ez dakit aukera hau aprobetxatuz zerbait galdetu nahiko zenieken edo... Bai, nik gustora galdetuko nieke hori, ez da, zenbateraino momentu honetan edo haiek ordezkatzen dituzten bi alderdi eta bi, zan ezagun, kultura politiko handiak, ez da, baina alderdi eta mamituak, zenbateraino dauden prest, ez da, elkar lanean, lan egiteko euskara bizi berritzearen helburu politiko honen bila, ez da. Hori dela galdera konplikatua da, badakigu nondik gatozen eta ze izan dugun iraganean eta ze motatako desadostasunak eta talkak izan ditugun. Askori iruditzen zaigu aukera bikain baten aurrean gaudela, ez da? Beste aro politiko batean sartu garelako. Eta oro har gainera, denok hasi garelako konturatzen euskararen prozesuak jauzi sistema berri bat behar duela. Orain uste dut gehiago dela jauzi sistema horri benetan heltzeko garaia, eta badakigu euskal politikak badituela bere konplikazioak ere, ez da? Baina hori galdetuko nieke, ez da? Zenbateraino dauden prest elkarlan bide honetan jarduteko, zenbateraino baita ere ze paper ikusten dioten honetan ezagutzaren munduari, ez da? Izan ere, ikusi dugu, ez, gure ibili gara, ez, alderdi politikoen artean, eta egin dugu hainbat bilera eta hainbat tanteo, eta ikusten ditugu askotan iritzi desberdinak egon liztezkela, honi buruz batek esan dezake euskara ondo doala, eta besteak esan dezake euskara oker doala, baina, guazen datuetara. Hau ez da iritzi politiko soil bat, datuak behar ditugu. Datuek ere ez dute zer esaten jakintza soziolinguistikorik gabe, ez da esatean egin zaizkigu datu hauek. Zein dira datu larriak, eta zer egin behar dugu benetan, 21. mende honetan, Europako mendebaldean gure tamaina eta gure egoeran dagoen hizkuntza bat bizi berritzeko, ez. Uste dut, leku bat eman behar zaiola analizi, ezagutza analiziari, eta leku bat eman behar zaiola baita ere, interes taldeei, ezta? Orduan, nola osatuko dugu, ez? Interes taldeen, alderdi politikoen eta ezagutzaren taupadaren arteko txirikorda, ez? Aurrera egiteko, ez? Eta hori, honek eskatzen du danona alduntze bat, eta nik uste euskalgintzaren interes taldeak eta ezagutza bera prest dagoela, ez da, pausoak emateko, eta honetan denon alduntzean haien ekarpena egiteko. Eskerrik asko, hoxe izan gaurkoa eta zer esaten dute Markelek eta Josuk. Eskerrik asko zuei.
barkatu egizu ez teknologiaren kontuak, batzutan ezin dire kontrolau, zorien ez pentsetan dut, baten batek lo geratzeko arrisko euki badau, ondo egon dira, ze geratu itzen zan da, atzera beznatu, da orduan holan seguru gagoz danok ondo entzun dozuela. Ez dut aurkezpenetan luzamendu handirik egingo eta zuzenean eskatu egingo deutzet gure bi gonbidatuei Markel Olanori eta Josu Astiriari mesedez etortzeko onagora eta esertzeko gu gazbatera, eta txalo, hemendik agian hobeto, bai, hemengo eskaileratik, bai? Eta hori bai, txalo bero batega sartu dakigu zan. Egunon bioi. Jarri tranquil, urrengo minutuetan alduntze linguistikoari buruz berba egingo dugu, da zehazki arduradun politikoen alduntze linguistikoari buruz, baina ikusi dozue Jon Sarasuak etxeko lanak ipini dostez, edo behintzat egin beharreko lehengo galdera. Udaltopenoiko prozedurari jarraiki pentsetan dut aurkezpen handirik ez da bela bier, baina labur-labur azalduko dotzuet, jakingo dozue Markel Olano Arrese, nordan, behasainen jaioa 1975 Eusko Alderdi Jeltzalean kide 18 urtetatik. Eta 2007tik 11 eta 15etik 23 Gipuzkoako aldun nagusia izendakoa. Gaur egun Eusko Alderdi Jeltzaleko Euskadi Buru Batzarreko Euskara arduraduna da. Eta paparrean ikusten jakon moduan Euskararen aldeko ekimenetan lan aktiboa egiten dauena. Josu Astiria urtaran bestaldean dekot, Zumarragan jaioan 1978an humanitate eta enpresa ikasketek egin bazan eta lidergo eta enpresa zuzendaritzako masterra deko. EH Bilduko kidea, Zumarragako udalean zinegotzia, Eusko Legebiltzarrean legebiltzarkidea eta koalizioan hizkuntza politika, zientzia, teknologia eta adimen artifizialean jarduten dau. Jonen galdera gogorarazoko deutzuet eta hortik abiatuko gara. Zenbateraino zagozie prest, zuek eta zeuek ordezkatzen dozu esan kultura politikoak, Euskara bizibarritzeko helburu politiko baten bila alkarlanean ibiltzeko. Zeuek ikusi gurago dozuenak. Noni esiko naiz? Dertu, eskarrik asko, Marko. Bueno, egunon guztioi. Bueno, esan plazerra izan da Jonen bideo ikustea eta egia da galdera luzea indigula, gaina etzan bukatzen galdera. Zerbait heltzeagatik, ez, berak aipatzen zuen, ez, bueno, azkenean elkarlanerako prest gauden, ez, eta nik uste dut, nik bintzen da dokaran ikuspegia, eta nire ardura politikoan egon naizenean, nagusiki Foru Aldundian, aplikatu nahi, eta saiatu nahi zan aplikatzen printzipio horita da. Norberaren ahalduntze prozesu horretan, euskararen normalizazioaren ikuspegitik, funtsezkoa da, daukan jarrera, bere ez etxai, baina bai arerio politikoarekin. Alegia guk euskarari ematen baldin badiogu, eta euskararen aldeko politikei eta biziberriz prozesuei zentraltasuna ematen baldin badiogu, garbi daukagu, bakoitza bere aldetik lanean eta aleginean jardun da jai daukagula. Ez behar dugula izugarrizko nukleo gogor sendo bat, ez bakarrik euskalgintzaren arloan, gizartean, baizik baita ere arlo politikoan da mundu politikoan. Orduan, alduntze prozesu horretan, zuk zure burua trebatu beharra daukazu, arerioarekin oinarrizko adostasunetara iristen. Eta hortarako gai ez bali mazara, segurunez, alduntze prozesu horretan, aguldade handia dituzu. Beraz, adostasuna ezin besteko partea, arduradun politikoen lanean, Josu, zeu ados? Edo ze ikuspegi elkarlan horretarako? Ni ere ados nago, eta lehen da bizi eskerrik asko gonbidapenagatik. Nik uste denok ados gaudela, momentu honetan, aipatzen da bide burutzea, geldoaldi batean gaudela, geldialdia, larrialdia, atzeraldi batean ere gaudenaren seinaleak ere agian egon daitezke, eta datozen urteetan inpakto handiko vektoreak datuzkigu, teknologikoak, sozialak, ekonomikoak, beste gako baten, beste begirada batekin, begiratu behar dioguna, indar berritze edo bizi berritze prozesu honi, geldoaldi batetik, esaten dugu, indar berritze aro bat ireki behar dela, Eta horrek eskatzen du, erreakzio handi bat, martxan jartzea, ambizio handikoa, eta gure ustez, hiru ardatzetan, politika publiko eraldatzaileak, ambizio handikoak, hori trakzionatzeko egitura berriak eta horri forma emango dion aterbe juridiko berri bat, berdintasunezko aterbe juridiko berri bat. Eta atzetik erregai bezala bulkada soziala handi bat.
Eta, azken finean, eraldaketa sozial komplexua da, hizkuntza baten bizi berritzea. Eta horrek eskatzen du, ezinbestean lankietzan eta kooperazio eskemetan lan egitea. Eta hori oso garbi daukagu, bai publikoki uste maiz esan dugula, eta pribatuan ere bai, eta Markelek ere badaki, eta gure prestutasun osoa horretarako momentu hontan martxan jarreta daukagu erronda bat, eragile desberdinekin, kontseiluarekin izan ginen aste honetan, Eusko Ikaskuntzarekin, Euskaltzaindiarekin erotikoa gara, eta eragileekin ere, eragile politikoekin, IAJ-rekin da beste alderdeekin, gure asmoa elkar hartu, eta gutxienez lehen fase honetan, eta nik uste importantea dela, diagnostikoan ados jartzea. Evidentzia daude, evidentzia zientifikoa daude nola gauden, eta nik uste inoiz baino baldintza hobeagoak ditugula ados jartzeko, eta mezu potente bat emango bagenio gizarte esanez, ez gaude ondo, baina reversiblea da. Eta politika publiko egokiak aurrera ematen baditugu, itzulgarria den egoera batera eraman dezakegu, eta euskara beste estadio batera eraman dezakegu. Horrelako mezu bat epe motzean emateko gai izango baina, ni uste oso seinale potenteak emango genizkiola gizartari, eta gu behintzat gure aldetik prestutasun oso daukagu. Ez da hasiera txarra, adostasuna, kooperazioa entzun dugu alde bietatik, alegindu gaitezen arduradun politikoen ahalduntze linguistikoan bat zenbateraino egin aldo zuen aztertzen. Zuzenean joko dut arlo horretara eta galdera erraza da. Markel, zure ustez Euskal Herriko arduradun politiko batek eta hortaz danek euskara menderatu beharko luke? Menderatu beharko luke, eta ez da aski gaina hori. Menderatzearekin batera euskaltzala izan beharko luke, eta gero baita ere, Jon Sarasuak esaten zuen bezala, eta modu oso egokian, gero baita ere, ezagutzaren ikuspegitik, soziolinguistikak markatzen dituen, Josuk aipatzen zuen ez, diagnostikoak eta baita ere bideak, horiek barneratzen saiatzeko esfortzu egin beharko luke. Nik uste dut, euskaliztuna izatea eta euskara erabiltzea, bere momentuan paradigma hortan genden, ez? Nik uste dut ja hori gainditu dugula, hori ez da nahikoa. Arduradun politiko bati askoz ere gehiago zikitzu gartzaio. Zure kasuan? Ni ere ados nago. Menderatu behar da noski, baina euskara izan behar du bere lehen komunikazio hizkuntza, eta azkenen arduradun politiko batek ardura badauka, ardura instituzional bat, eta bide erakusle izan behar du, eta nik uste dut alde horretatik, ez bakarrik euskara eta bi hizkuntzak menderatu, baizik eta bide erakusle, eta euskaltzaletasun hori, eta euskaltzale aktibo, kontziente, bezala jokatu behar duela, ez? Eta bide horretan ari diren gainontzeko alderdekidei, laguntza eman, babesa eman, lagundu, eta testuinguru egoki bat egin, oraindik euskara egoki menderatzen ez dutenek, transizio hori egoki egin dezaten. Goazen bide horretara, hain zuzen be, teorian ados gagoz behintzat, orduan euskaraz jakin behar dabe. Goazen praktikara, zuek biek, kalkulo zehatza ez dut egin, baina ordezkatzen dozu esan alderdiek, 2000 bat arduradun politiko eukiko dabez, zinegotzi, zuzendari, kargudun, alako postuetan. Orain Josu zurekin zugaz hasiko naz, zure alderdiko kide hautatu izeteko, gero kargu politiko bihurtzeko, aldez aurretik hizkuntza irizpiderik bada, ezinbestean jakin behar da, espadaki hautagaiak konpromisoren bat hartzen dau? Guk hautagai garenean kode etiko bat sinatzen dugu, eta kode etiko horretan, bat printzipio daude, eta printzipio horietako bada, euskara izatea zure komunikazio hizkuntza. Hori da, sinatzen dugunean. Eta ez balin bada, prestutasune konpromiso bat hartzen duzu, hori eraldatzeko. Momentu honetan, ditugun hautetsi guztietatik, Euskal Herri osoan, EH-baikoak ez ditut kontuen hartuko, 185, EH-bilduko 185, hautetxien 185 da Euskalduna. Eta gainontzeko 15 esango nuke, belarri prest jarrera bat duela. Momentu honetan, datu horiek dira, eta uste oso datu
ona direla. Beraz ezagutza handia kode etikoan eta bestela konpromisoa erabiltzeko eta sustatzeko. Nola gaude Eusko Alderdi Jeltzalean, Markel? Nik uste dut herria bezala, ez? Lurraldez lurralde eta lurralde bakoitzean gainera segun ze zonaldetan egoera desberdina da, ez? Nik Gipuzkoan bizi izan dudan evoluzioa bilakaera oso positiboa izan da, eta une honetan nik esan duke arduradun politikoen ikuspegitik gehiengo oso zabal dala Euskalduna, eta gaina guk egiten ditugun barne bilera eta harremanetan euskara dela nagusi, ez? Beste lurralde batzutan zoritxarrez ez da horren posible hori, baina evoluzioa nik egon daukat, nik sartu nitzala gure ejekutiba nazionalean 2000 urtean, eta garai hartan nik ezagutu nuen alderdi barruko bizitza hizkuntzaren ikuspegitik, eta gaur egun bizi dudana, berriro etorri naiz ez, pixkat erakundetatik pasa eta berriro alderdira sartu naizenean ikusi dudan bilakara oso positiboa izan da, beraz, egia da lurralde egoera desberdina dela, eta herria desberdina delako, baina egia da baita ere evoluzioa oso positiboa dela, besteak beste belaunaldiak berritzen dihoazten eran, gazten ekarpena oso ona delako. Eta lurraldez lurralde badabe, Euskaraz ez dakien kargudunari alderdiak eskaintzen dotzo baliabideren bat, aukeraren bat? Nik uste dute, aldan neurrian alderdiak egiten duela Euskaldunen aldeko autua, aldan neurrian ez. Beti ez da posible ez. Eta orduan horrek eskatzen duena da, gero gainera evoluzio bat hemendik aurrera gainera gero ez da gehiago eta modu azeleratuan gertatuko dena da, pixka bat Euskaraldian gertatzen ari den hori, ez? Euskalduna alduntzen den neurrian, alderdi barruan ere alduntzen ari da, eta bileratan gero ez da gehiago Euskaraz funtzionatzeko ditura daukagu, eta ala beharrez denok egokitu barrauko errealitate hortara, eta inork ezin du oztopo izan, eta nik uste dut hori oso barneatuta daukagula gure alderdiko guztiok. Bileren gaia atera duzu, beraz ezagutzaren irudia eskar bat ikusi dugu, gogoratu daigun Euskal Herrian ordezkaritza handiena daukien alderdi biren ordezkariekaz gabizela, beraz errealitatetik edo argazki benetakotik gertu geratuko gara datu honek entzunda, ezagutzaren ingurukoak entzunda, jauzi indaigun erabilerara, alde hori esan dozu, baina zuri galdetuko dotzut oraingoan, Markel, zein hizkuntzatan egiten dira alderdi barruko bilerak? Erantzun dizut, nik uste dut, orain dela 20 urtetik onuntza bilakaera oso positiboa izan da, ni sartu nintzenean gure alderdian, batzarrean bat balin bazan, bi balin baziran euskaraz ez egitenak, horrek baldintzatzen zuen batzar guztia, eta orain ez da horrela. Orain gertaliteke, batzarra batean, bilara batean, euskaraz ez dakien bate egotea, baina horrek ez du baldintzatzen beste guztion konportamentua edo portaera. Orduan, horrek ekarri duena da, batzar guztietan erabiltzen da modu naturalean euskara, baina helburua izango litzateke noski hori nagusi izatea, eta esaten dudan bezala, lurralde arabera hori aldatu egiten da. Zuen kasuan, zelan da barne erabilera? Barnekoa hasiko naz lehenengo, gero noa kanpokora. Nik ez dut ezagutzen lurralde batzuen egoera ez, baina nagusikin ere esperientziagatik, bai batzarrak, bai batzar nagusiak, bai bilerak euskara normal. Azken aldian bintzat euskara hutsez izan dira. Gero interpretazio zerbitzu bat jartzen da, eta hori erabiltzen dute, baina ez dira asko izaten da. Azkeneko kongresuan, adibidez, euskara hutsez izan zen, eta esperimentu bezala azpititulazio automatiko erabile genuen. Azpititulazio automatikoa, euskara hutsez egiten ziren hitzartzeak, eta ondoren, bai gaztelaniaz, bai ingelesez, nazioarteko jende asko joan zen, eta horregatik ere egin zen, baina euskarari eman zitzaion ardatza, eta gero, euskara etzekienak jarraitu ahal izan zuen. Baina adibidez zeu Zumarragako zinegotzi edo Eusko Legebiltzarreko legebiltzarkide zaren enean, toketan jatzu zen batzarrak, hizkuntza euskara, nagusi, gaztelania... Legebiltzarrean euskara gutxez, egunekon. Zumarragako udalean? Eta Zumarrako udaleko EH Bilduk euskara gutxez. Zumarrako udalean
uste dute. Bai, gehiago alderdi barruan emilen, zorein kanpokora noa. Eta zelan, zeugaz jarraituko dut, eta zelan erabakitzen dau zeuen alderdiak, edo ze irizpide dagoz, jendaurreko komunikazioak adosteko eta erabakitzeko, irizpiderik pentsetan dut egongo dela. Eta ze pizudekon horragian, ahalduntze linguistikoak edo euskararen erakusgarritasunak. Nik uste jendaurrekoa dela momentu honetan atal delikatuena eta komplikatuena, eta gehien aurreratzeko dugun eremua. Ia da, baudela irizpide batzuk, badibidez arnasgunetan edo larri euskaldunetan euskara hutsez jarduteko irizpide bat badago, eta gero edabideetan euskarari lehentasun emanez, baina elebitan. Legebiltzarrean dugun irizpide bat, baina hori findu beharra dago, eta momentu honetan prozesu hori irikitzekotan gaude, uneko 70 da jarri zen irizpide, uneko 70 euskaraz egitea, nik uste hortxe gaudela, baina iruditzen zait hor badaukagula komunikazioen ikuspegitik, zorrotzago eta jauzi bat egiteko unean bagaudela, eta, bakizue komunikazioa, segun zein den publiko xedea, beste gauza batzuk kontuen hartzen dira, badago erdal edabideen presio bat. Presio hori aipatzen duzula, markatu, interesgarria dain zuzen be, presio horrek zenbateraino eragin aldau erabaki aldaketa bat, eta datu bat aipatzearren esango dut, Espainiako Kongresuan hizkuntzako ofizialak erabili aldirenetik, euskara da gitxien entzuten dan hizkuntzako ofiziala. Eta pentsetan dut zuek biek daukazuen ordezkaritzan hori seguru gogo eta gai izan dela. Presio horrek horri buelta mon behar jako, agian ez dagoain besteko presiorik bestaldetik, euskara gehiago entzun daiten? Nik uste hori egoera horren inguruan kontziente izan behar dugula, eta ongi pentsatu behar dugula, ez? Baina badago erdalideetatik presioa, baina adibidez Madrilen gertatzen dena da, segun hori hitz egiten diozun, zuri publiko objektiboa balin bada Madrileko iritzi publikoa, edo bertan duen alderdi politiko dagoen jendartean eragin nahi balin baduzu, horregatik egiten da gehi askotan gaztelaniaz, baina horrek ez du esan nahi, datuak ongi aztertu eta hori eraldatzeko lanik egin behar ez dugunik, eta nik uste du da. Markel, zuen kasuan jendaurreko hizkuntza irizpideak. Nik daukadan esperientzia da, bere momentuan foru aldundian izan zen bilakaera, nik uste dute gu foru aldundian gero gaina etxeko gaina euskara zerbitzuarekin, eta horrela adostuta egin nuen bilakaera bat zentraltasuna komunikazioan euskarari emanaz, ez? Nik hori aplikatzen saiatu ginean foru aldundian, egia da, Josok aipatzen zuen bezala, zenbait komunikabidek eskatzen zutela edukia gazteleraz, baina bere momentuan izan genezakeen orekaren zentzu hori gusaiatu gina pixka bat hobesten eta pisu gehiago ematen euskarari, horrek eragin zuzena ematen ziolako baita ere, azkenean euskararen presentziari komunikabideetan hori uste dut importantea zala, eta gero komunikabideak eurek erabakitzen, baita ere komunikabide publikoek, kortea jartzen zuten euskarazko medioan euskeraz, hori garbi da, baina gaztelerazkoan ere bai, euskarazkoa jartzen zuten, da guzti hori, zuk emate duzu, baina gero zein izango da horren erabilera ez dago zure esku. Nola nahi ere gero jaularitz barkatu ez, Foru Aldunditik legebiltzarrera joan nintzenean, nik hartu nuen autu oso pertsonala, nik esan nuen gainera, lehenengo parte hartzean estrado joan nintzenean, legebiltzarrean izango nituen interbentzio gazteak euskaraz egingo genituela. Eta hori izan zen pixka bat nire ekarpentsua, baina nire izan zen individuala. Eta uste dut hori urratsa izan da ere, lehena esaten nuen hasieran, hori konpromiso personalaren isla besterik ez dela. Nik nire buruari askoz ere gehiago exigitzen diot. Individualetik jauzi egin eta kolektibora heltzeko atzoko interbentzio bat, baino gehiagotan ataratako gai bat zeharlerrotasuna
izan zen. Zelan alderdiak lortu behar dauen seguruenik alderdi bakotxak euskarari da hizkuntza politikari toketan jakon arloan eukiko dau muskuloa sendo eta antolatuta, eta baina zelan lortu edo zelan egin aldau eusko alderdi jeltzaleak edo zelan egiten dau heltzeko migrazio politikatan, gizarte politikatan, ekonomian, industrian, gainerako sektoretan ibiliko diran arduradun politikoen gana alduntze linguistikoa heltzeko du. Edo ze estrategia edo zelan egiten dau lan hori? Nik esango nuke gaur Jon Sarasuak egin duen irakurketan nagusian, eta gogo eta guna prozesuak mahaigaineratzen dugun estenategi horretan, dagoela ikuspegi estrategiko zabal bat, eta integrala. Alegia, gogo eta gunak daukan ambizioa eta daukan soka oso luzea da. Eta eragiten dio herri osoari eta urte luzez, mugarri oso garrantzitsua jarriko ditu, ez? Sektorialki, baina ikuspegi estrategiko integral batekin, ez? Nik eduki dudan esperientzia da, hori iritsi arte, eta egia da horrek daukala ikuspegi nazional bat, ez? Euskararen, nazio osoaren, estrategia integral baten ikuspegi hori, oraindik ere ez daukagu gauzatu gara bat, jonek esaten duen bezala, baina prozesuan gaude. Hori izan arte, zer? Eta hori da nik nire buruari txendean galdera. Eta nik, lehen esaten duen, alduntze prozesu horretan, lehenik eta ben, da Iñaki Jurrebasok erabiltzen duen konzeptua da, ez? Saiatu naiz euskarari zentraltasuna ematen, politiketan. Horrek esan nahi du, arduragun balin bazera, eta arduragun nagusi balin bazera, nagusia, erakunde batean. Euskarari zentraltasuna ematen balin badiozu, zuk egiten duzula, lehentasun hori sinesgarri izan dadin eta aplikatu dadin, despliege bat egin, despliege estrategiko bat egin hortarako. Nik gogoan daukat, ez dakit, rollo gehiagik luzazalen maiz esango jaz, nik gogoan daukat, 2015an sartu ginela gu bigarren saioan Foru Aldundian, 2007tik 11 egon ginen, gero 4 urte oposizioan ondoren 2015an, eta urte hartan, justu, gaur hilabete honetan maiatzean betetzen dira 10 urte, Topalabek argitaratu zuenetik berrikusi txosten bat edo manifestu antzeko bat mugarri izan zana, Euskalgintzatik etorri izan analizia, ez? Eta justu orduntxe sartu ginen gu Foru Aldundian. Topalaben zegoen pertsonetako bat gainera sartu zen, berdintasun linguistikoko zuzendari bezala, Mikel Irizar. Eta orduan, nik garbi neukana zen, eta politikoki independenta zena, beraz guretzako ere, urratxe importante izan zen, ez? Gure helburu nagusia zen, lehenik eta behin, euskalgintza sozialarekin zubiak eraikitzea eta konfiantza lantzea. Eta hori lortu genuen. Hori itzan nahikoa. Gero, helburu albitzezua jarri genituen martxan. Eta lehen esaten nuen zuk arduragun politiko bezala, zentraltasuna emate balen baiozu, euskararen biziberritze prozesuari, zuk daukazun gobernantza sisteman txertatu behar duzu erdi-erdian. Gu 2015-etik aurrera, Gipuzkoaren, Foru Aldundiaren, baina lurralde osoaren etorkizuneko esparru nagusietan proiektu estrategikoa martxan jarri genituen, eta erabaki genuen euskararen biziberritze prozesuan ere proiektu estrategikoa martxan jartzea, eta hori izan zen, errenterian dagoen Badalab laborategiaz. Hizkuntza berrikuntzarako laborategi horrek eskatu zuen euskalgintza sozialarekin izugarrizko konfiantza lan bat egitea. Eta ez bakarrik hori, baizik eskatu zuena da gobernantza eraldatzea. Eta ikuspegi instituzional piramidal batetik, vertikal batetik, horizontal bate pasatzea. Partzuergoa martxan jarri genuen, eta partzuergo horretan gehiengoa eman zitzaion, erabakitzeko almen nagusia eman zitzaion euskalgintza sozialari. Horrek esan nahi duena da, erakunde batek euskalgintzari esaten diola gu pres gaude zuekin elkarlanen jarduteko, eta pres gaude ematen dituen urrats guztiak zuekin lantzeko hasieratik baita ere konfigurazio juridikotik abiatuta. Kontua da, Markel, kasu horretan interesduna zala gizartearen esparru hori. Nik agian... Ez, baina berretu, kontua da zuk esatezu, zu daukozu alde batetik proiektu estrategiko bat, gero daukozu gobernantza bat, lankietzazko gobernantza bat konfiguratzen duzu, eta gero daukozu baita ere berrikuntza eta esperimentaziorako esparru bat. Eta hor, proiektu bat jarri genuen, da horrekin bukatzen dut, Gipuzkoa Arigunek izenekoa, eta orduan Euskaraldiaren bilakaeran ja Arigune figura martxan jarri zenean,
bere momentuan Peio Jauregik egin zigun, ekitaldi batean egin zigun galdera bati erantzunez, noizako Gipuzkoa Harigune, guk proiektu hori lantzen hasi ginen ikuspegi esperimentaletik. Orduan, eta berriro hasieran nator. Ikuspegi integral, plangintza estrategiko integral bat Euskal Herri osorako burutzen den bitartean, aurretik gobernantza mailan egin behar dira urrats oso importanteak, konfiantza lantzeko. Lehenago aipatzen genduen arduradun politiko eta tradizio politiko diferenten artean. Baina baita ere tradizio politikoen eta euskaldintza sozialaren artean, eta erakunde publikoen eta euskaldintza sozialaren artean. Hori funtsezkoa da. Lantzen joatea, eukitzen dugun bitartean, estrategia integral hori. Eta bigarren, esperimentazioa funtsezkoa da. Eta pauso batzuk ematea, ezpaitaki zer egin behar dugun. Guk, lehenago aipatzen genuen, bizi dugun egoera, hain da zaila, hain da gogorra, eta hain da, esan dezakegu ederra baita ere, krisi momentu batean gaude, eta krisiak dauzka bere aukerak eta bere arriskuak, Hain giltzarria da, hain importantea da bizi dugun momentua, funtsezkoa dugula baita ere berrikuntza aktibatzea arlo horretan. Horregatik eman genion garrantzi hori badalabi eta baita ere Gipuzkoa Harigune proiektuari. Ulertzen dut, planteatzen duzu, ezinbestekoa da parte hori, zehar lehorretasunaren kontzeptu atzo landutakoan, igual bestera batera lantzeko da, hizkuntza politikako jaurlaritzako hizkuntza politikak, edo hizkuntza berdintasunerako zuzendaritzak foru aldundian egin dezakenetik harago, imaginatu gizarte arloak edo ekonomia arloan lortzen baldin badugu euskara txertatzea, inokulatzea, alduntze linguistikoa, horrek agian askoz eragina handiagoa izango du gizarte esparru zabalagora helduko delako. Eta galdera hortik zijoan, ea hor baete dagoen ekimen zehatzen. Igual ez dut ondo azaldu, baina zuk aipatzen duzunean proiektu estrategikoa dela, ez da proiektu estrategikoa sail jakin batentzako, erakundearentzako da proiektu estrategikoa. Eta bere garapena ez da sail baten esku gelditzen soilik, erakunde osoarena. Eta noski, kasu honetan, diputatu nagusiak eta bere gabineteak bere gain hartzen duten proiektua. Egia da gero hori, arduradun eta funtzionario eta jakin batzuk bultzatuko dutela nagusiki, baina hori da aldaketa nagusia. Zehar leharrokatasuna datorre, estrategikotasunetik. Ze bestela, ez da estrategikoa. Arlo jakin batek daukan proiektua soila balin bada, orduan ez da estrategikoa. Eta horretik esaten dut, horrek eskatzen duena da, aldatzea erakunde guztiaren kultura politikoa. Ze erakundeak diseinatzen direnean, euskal erakundea diseinatzen dira arloka, eta gaina arlo bakoitzak gaztelu bat egiten du pixkat bere inguruan. Bere burua babesten du, aurrekontua lortzen du, eta kudeaketa despliega dauka. Nik uste dut, foru aldundia gainera, oain dauka parada eta erronka, ze 10 urtean bere funtzionarioen 150 berritu inbarko du. Orduan, profil berriak etorriko dira, eta erakundea antolatzeko sistematika aldatu beharko dugu, eta proiektuka funtzionatzen ikasi beharko dugu, eta ikasten ari gara, dira, Fiskal, hainbeste urte ondoren atera jentzai, baina ez da kasu honetan nire ardura, baina egia da, proiektuka funtzionazio horrek aldatzen gaitula guztiok. Eta nik uste dut, erakundeek egokitu barra daukala, euskal erakundeek funtzionatu barra daukala, gero ez da gehiago hortan, zuk esaten duzun hori funtsezkoa dalako, zehar lerrokotasuna. Euskararen bizi barritze prozesua ez da posible izango, baldin eta ez baldin badugu lortzen, gizarte guztiak, bakoitzak bere arduraren ikuspegitik eta bere esparruan, ardura hori asumitzez baldin badu. Argi geratu da, azken horregaz. Josu, zure kasuan, agian emondu zuzan datuekaz, Euskara zieratik 95% bada horrek eragingo dau, baina alduntze linguistikoa sustatzeko Euskararen ardura edo hizkuntza politikaren ardura ez daukien kargudunen artean bada lantzen da zehar lerrotasunik, badago irizpide berezirik? Nik horri erantziko nioke Euskararen bizi berritze aldeko lana, hizkuntza politika ez da bakarrik hizkuntza politikatik egiten. Askotan beste sail batzuetatik gehiago egiten da. Hau da, gizarte politika egoki bat, ez baldin badaukazu, desberdintasun sozialen kontrako lan handi bat
ez balin badaukazu, desberdinkerian dagoen jende multzo handi bat balin badaukazu, nekez joango dira euskarara, ez gerturatuko dira, beste lehentasun batzuk dauzkatelako. Bai? Ez badaukazu lurralde politika egoki bat arnasguneetarako, arnasguneak babesteko, eta hori hirigintza politiketatik dator, politika ekonomikoetatik eta bar, nekez babestuko dituzu. Naiz eta bertan udalek lan izugarri bat egin, ez? Ez badaukazu politika teknologiko potente bat, zure hizkuntzak adimen artifizialean punta-puntako izateko, edo ikusentzunezko industria tokiko bat garatzeko, ez? Nekez egingo diozu, nekez lagunduko diozu euskararen biziberritzeari. Ez badaukazu talde juridiko, talde sendo bat, euskararen estatus berrian pentsatuko ez duena, eta behar ditugu juridiko onak, bikainak, hizkuntzaren biziberritzeari begirango direnak, ba nekez egingo da, ezta. Ordan, nik uste hori pentsaera aldatu behar da. Segurazki hizkuntza politikak etik atrakzionatu behar da, baina besteek ere badute ardura eta ulertu behar dugu ekosistema bat dela, ez? Eta adibidez orain Kataluniako Generalitateak sailburu bezala izendatu du hizkuntza politikako, ez? Eta gobernu kontseiluan dago. Quebeceko gobernuak ere egin du horrelako ahalegin bat, eta sortu ditu mandatariak sail guztietan frantsesaren aldeko ekimenak martxan jar ditzaten. Ez teknikariak, baizik eta mandatari politikoak garatu ditzaten sail bakoitzean frantsesaren aldeko ekimenak. Ez da, nik uste beste gobernantza bat pentsatu behar dugula, lehen horregatik esaten nuen, ez? Politika publiko eraldatzaik, baina egitura berriak behar dituztela hori trakzionatzeko, eta beste gobernantza sistema bat, ez? Markelek komentatu Gipuzkoako Foru Aldundian martxan berak, ez? Bere gabinete azpian kokatu zen, hori izan daiteke aukera bat, Jaurlaritzan, edo guk uste dugu sail bat izatea, sail propio bat, eta sailburu bat gobernu kontseiluan egotea, izan daitekeela beste bide garrantzitsu bat. Pozgarria da benetan entzutea zenbat gaitan egon daiteken sintonia. Eta sintonia horren bila, azkenengo 5 minutuak dekoguz galderen txanda zabaldu baino lehen, ezin dut ahaztu eta ezin dut pasetan itxi begien aurrean daukadan tren bat. Arduradun politikoen alduntze linguistikoa bada ere arduradun politikoek euren erabakimenaren bidez besteen alduntze linguistikoa zenbat aldatu aldaben. Eta administrazioko datu batzuek emongo dutzu edaz ikusteko ikuspegi horretatik ze borondate egon aldan. Oldarraldi judizialari buruz nabila zuzen be. Oldarraldi judiziala deitzen duguna 2021ko Irungo udaltzaingoaren sententzia bategaz hasi izan, 29 sententzia egon dira ordutik, eta honezkero 700 lanposturi eragin dotzan ekimen bati buruz, edo oldarraldi bati buruz gabiz. Horrek derrigortasun indizea bera eraldatu egin dau, eta lehen derrigortasun indizea abia puntu bat izatetik sabai bat bihurtzera eroan dau. Eta eaen zentratu ez gaitezan bakarrik eta ikusteko arazoa handiagoa behizen aldala, Nafarroan 2022an parlamentuak erabakieban eremu ez Euskaldunean Euskara ez baloratzea. Uste dut, eta zintzotasun eta euskaltzaletasun osoagaz esango dutzuet, zuek biok ordezkatzen dozu esan alderdiak adostu ezkero gauza hauek aldatu aldirela. Aldaketa konstituzionalak dira oldarraldi judizialaren kasuan, baina funtzio publikoko legean okerrezpanago aldaketa pare bat eginda artikulu batzuetan eten alko geunke, eta une oso garrantzitsua da orain bizi duguna. Markel zuk zeuk esan dozu, Gipuzkoako Foru Aldundiak 150ean aldatu behar badau bere langileria, ezinbestekoa da, orain agian da taka eta unea langile hoiei esateko
Katalunian edo Galizian gauza askotan esan den moduan, Euskal Autonomia Erkidegoan behintzat bizitzeko talan egiteko arlo publikoan euskaraz jakitea eta egitea ezinbestekoa dela. Nola ikusten dozu egoera? Nik esango nuke gu daukagun oldarraldi izen eman zaion prozesu horretan seguronez horrek erantzun oso konplexua behar duela eta horrere zabala arlo diferenteetan. Adibidea jarriko dut. Epai batzutan Espainiako konstituzioak ezartzen dituen eskubide batzuk ezartzen dira Euskaldunon hizkuntza eskubideen gainetik. Juridikoki urrats hori ematen duzunean, berdin da ze aldaketa legala egiten duzun, tribunal batek erabaki dezake, ez nik jartzen ditut, Espainiako konstituzioak ezartzen dituen eskubidea gainetik, eta ebazpen badaukozu, eta hilda zaude. Esanet, arazoa oso konplexua da, eta nik uste dut edukiko ditu derivazioak erkidego mailan, Euskal Erkidego eta Euskal Herri mailan, eta baita ere Madriden. Eta Madriden ere partida dago, eta jokatu behar daukagu. Nik uste dut hori dela pixkat, ez? Esan nahi nuena, ez? Nik ez dut esaten lege aldaketarik egin behar eztenik, eta prozesu horretan gaude hori aztertzen, hori lantzen, eta horrek denbora beharko du, eta bitartean hobe du bentzendik horren inguruan balorazio publiko hori ez egin, prozesu hori martxan dago, alde egingo duko gara hortan aurre egiten, baina nik daukadan bildurra da hori ez dela aski izango. Eta beste urrats batzuk egin beharko ditugula. Eta gero, iruditzen baita ere, administrazio publikora iritsi dela momentua, nun Gipuzkoako Foru Aldundian ikusi genuen, ez? Iristen zera puntu kritiko batera, nun egia da, ez? Datozen langileak euskaldunak izatea funtsezkoa da. Baina ezagutza haratago, erabileran une honetan urrats oso importanteak, ez? Gaur erabiltzen zuen Sarasoa kontzeptu bat, gogoetagunean agertu dana, eta da, pixkat arnasgune funtzionala bihurtzea administrazio publikoa, ez? Momentu honetan ez da bakarrik funtzionariak euskara ezagutza, ezik euskararen bizi-berditze prozesuan arnasgune bihurtzea administrazio publikoa. Eta nik uste dut horretarako, egia da, epaitegietatik datozkigun makilkara guzti horiek oztopo importante direla, baina horiek konpondu bitartean ardura badauzkagu bete erakunde bakoitzean. Dauzkagun baliabideak ongi kudeatzen, arnasgune izateko. Josu? Bueno, nik uste dut momentu hontan behar dugula da ausardia eta erabakimena. Eta egia da, konplexua dela, baina egin daiteke. Eta nik uste dute epertainean pentsatu behar dugu arkitektura juridikoan aldaketak egitea, estatus berriaren eztabaida hor dago, euskaren legearen igual gero etorri daiteke, eta hor berdintasunezko aterbe berri bat eraiki behar da euskararentzat, hizkuntza eskubideetan eraiki zen eskema hori eremuak euskalduntzera joango den eskema batera, udalegean badago filosofia hori, hezkuntzan legean ere, hezkuntza akordioan ere bazegoen filosofia hori, gero hezkuntza legean moztu zena, administrazioan ere bide hori egiten joan da, eta horregatik etorri da etena. Ikusten delako, nora, ez? Euskerak nagusitasunezko eremuak irabazten ari dela, ez? Eta, esan dure, urrutegi joan zarete eta kontuz, ez? Eta gero uste dut, epe motzean, gure eskuduntzetatik eta gure autogobernuaren gaitasun guztiak baliatu behar ditugula, enplegu publikoaren legean aldaketak egiteko. Eta proposamen bat landuta dago, bideragarria da, Katalunia eta Galiziako ereduak hartzen ditu, guk egin ditugun kontrasteetan, bai Katalunian esaten digute hori hemen egiten utziko ez balute sekulako, Kataluniakoa eta Galiziakoa ere bertan bera geratuko litzatekela adibidez, eta hori ez dela posible. Eta gaina irutzen ze dela aldaketa bat justu administrazioa arnasgune izateko bidera joateko, ez? Eta proposamenak hiru bide dauzka, ez? Batetik
lanpostu guztietan bi hizkuntza ofizialak eskatu behar direla, eta hori da, berdintasunezko printzipio bat, hau da, bi hizkuntza ofizialak eskatzea lanpostu publikoetan, eta hori euskarari ematen dio beste balio instrumental bat, gizartari begira oso potentea, baina gero kudaketa malgu batekin. Badakigu, testuinguru soziolinguistiko batzutan, edo erakunde batzutan ez dela posible. Eta orduan, geroratze indize bat jarriko litzateke, eta lanpostu publiko batzuetan sarbiderako ez litzateke eskatuko obligazio bezala, baina epe bat emango litzaioke langile hori lortu dezan. Eta hori lortzeko, administrazioak bere baliabide guztiak jarri beharko lituzke, ez? Unibersaltasuna, berdintasuna, kudaketa malgua eta unibersaltasuna, ez? Eta guk lege hori ja oso aurreratuta daukagu, erredaktatuta daukagu, ez dugu erroldatu, uste dugulako elkarrekin egin behar dugula, ze Bilduk egin dezake, bihar bertan aurkeztu dezake enplegu publikoan legea parlamentuan, baina ez badateratzen ze lortzen dugu. Guretzako, ekimena ondo ez, baina nahi duguna da hori aurrera ateratzea. Eta iruditzen zaigu, elkarlanean hitz eginez, hori egin daitekeela. Horrek ez dukentzen, Madridan ere beste bide batzuk lantzea, estatusarekin, da nik uste partiak jokatu behar dela eremu guztietan eta etekina atera hartzaiola eremu guztietan daukagun negoziazio gaitasun guztiari. Baina hemen ere gure etxeko lanak egin beharriko ditugula, eta lehen esaten nuena, ez? Xabi, zuk ere esan dezuna, eta askotan komentatu izan dut, ez? Hemen akordio batera iristeko kapaz izango bagina, eta hizkuntza eskakizunen sistema aldatuko bagenu, eta enplegu publikoaren lege aldatuko bagenu, sekuelako seinale potentea emango ganioke gizarteari. Denago, Xabi, momentu txobatez, pixkate horren hildotik. Ondo iruditzen baiatzu, azkenengo... Labur aipatzearen ez, lehenago, justu horrekin hasi gara gainera, ez? Ea pres gauden elkarlanerako, ez? Nik uste dute elkarlanak eskatzen duela alde batetik konfiantza lantzea. Konfiantza lantzeko askotan posizio publiko bat hartzeak ze zama daukan, ze zama ezar dezaken hori aurretik jakitea. Orduan, oso ongi dago norberaren integritate politikoa eta euskararen inguruan dagoen konpromisoa adierazteko posizio publiko bat hartzea, baina hori askotan baita ere bihurtu diteke oztopo konfiantza lantzaren ikuspegitik. Nagusiki, elkarrizketa batzutan, aipatzen denean, diskrezio momentua behar dela definizio bat ere iritsi arte ez. Orduan, norberak hartzen ditu bere erabakiak eta norberak duzke bere jarrerak ez. Zuk erabadezek ez nik egiten dut gizartearen aurrean oso txukuen agertuko da planteamendu publiko bat, baina hori lehenengo mailan jartzen dut eta beste sensibilitate politikoekin landu beharreko konfiantza bigarren mailan. Norberak erabakitzen du, ze esparru landu nahi duen, baina nik hasieratik esan dut. Norberaren alduntza prozesuan funtsezkoa da definitzea nola landu behar duzun konfiantza zure arerio politikoarekin, eta gaina azkenean zure arerio takide izango denarekin funtsezko elkarlan bat, edo oinarrizko elkarlan bat ezinbesteko izango delako. Nik ezinbestean eskertu behar dutzuet, gaur gonbidapena onartu izana, erakutsi duzuen konfiantza, elkarrizketa, uste dut ikusi dodazala aurrera egiteko bide asko, eta benetan eskertzen dutzuet. Aurrera jarraitu behar dugu, ez dakit galderaren bat egin nahi dauen baten batek, gogoratu zun bidez baten batek egin gureko baleu oraintxe begiratuko dut, baina emoten da ez daukadala ezer, eta besterik espaldin balego, nik pentsetan dut oso elkarrizketa mamitxo izan dela, benetan eskerrik asko zintzotasunagatik, txalo bero bategaz agurtu daiguzan, eta segi bero zen.